Inigo Urkullu emaztearekin heldu da gaur legebiltzarrera. Barruan, zain zituen Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba buru batzarreko presidenteak. Baita Juan Mari Atutxa legebiltzarreko presidente ohia ere. Urkullu denbora nahikorekin iritsi da. Laura Mintegi beste hautagaia aldiz, berandu eta korrika. Bidean atasko batek harrapatu eta ezin izan du garaiz iritsi. Saioa atzeratu egin behar izan dute. Legebiltzarreko palko nagusian gaur Inigo Urkulluren familia, emaztea eta 3 seme-alabak. Saioko anekdota Urkulluri tokatu zaiola zozketa bidez, botoa ematen lehenengoa izatea. 32, Urkullu Renteria Inigo. Legebiltzarkideen barrea eraginez. Inigo Urkullu Renteria. Antonio. Botoa batzuek euskeraz, Abstentzioa. beste batzuek aldiz gaztelaniaz eman dute. Abstención. Lehendakari izendatu dutenean kamera guztiak berea di. Lehenengo begirada familia eserita zegoen loturantz bota du Urkulluk. Egun handia bai Urkullurentzat, bai Eusko Alderdi Jeltzalearentzat. Izendapena ospatzeko jeltzaleek pastelak eraman dituzte legebiltzarrera.